mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen xoro batentzat zeukaten, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zeukaten. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari, oianeko zuaitzeri eta zeruko izarreri, mintzo zen aizeri, xoro batentzat zeukaten. Etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, zeruko seinaletan eta jenden bihotzetan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, etzakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, etzakien irakurtzen. Non dago gure euskara? Gure herria oso anitza da, baina hala ere guztiona, hizkuntza asko daude horietan euskara. Gutxi erabiliz, ez zara euskalduna. Horrela jarraitzen badugu, euskara egingo da lurperatu, itsasoko korronteak eramango du eta gure altxorraz duguna jaztu. Zuaitzak euskeraz mintzatzen, txoriak euskeraz dantzatzen. Hori da gura ametsa, eta denok euskaraz disfrutatzen. Horretarako euskara erabili gure bizitetatik joan ez dadin elkartu gaitezen elgoi bat arrok euskara indartuz elkarrekin. Euskara indartuz elkarrekin, euskara indartuz elkarrekin. Menua! Urte betetxeak! Kantuak! Proiektuak! Herriko agenda! Eguraldia! Kultura! Asmakizunak! Eta askoz gehiago! Bergarapiko irratia! Kaixo lagunok, gu sei agelako ikasleak gara, eta gaur saio berezi bat ekarri dizuegu. Halaxe da, saio berezi bat ekarri dizuegu. Gure azken saioa izango delako. Hemen mikrofonetan Julen eta Lene ari gara aurkezle lanetan. Lehenik eta behin, eskolan bizi ditugun pasarte divertigarri batzuk ekarri ditugu. Bai, hemen ditugu Ariane, Kalare eta Soror, gozatu pasarte hauetaz. Behin, gure gelako Julenek proiektua egiten ari ginela separazion manual idatzi beharrean separazion manuel idatzi zuen. Beste behin, Lili taldean hitz egiten ari zela sakapuntaz esan beharren puntasakaz esan zuen. Gure gelan hitz arraroak sortzen direla ikusita hiztegi bat sortu genuen. Lilik duela ez asko partekatu esan beharren pakregatu esan zuen. Luken eta Helen lurrean marrazten ari ziren egun batean, lurretik papera altxatzerakoan oso zikina zegoela konturatuta Helenek izan zuen, baina Luken zer zizinkeria dago. Ariane eta Aider atxeatzen zeudenean, egun batean biak batera sartu ziren kulumpio batean eta ataskatuta gelditu ziren, baina behintzat
6. mailara heldu gara eta bakoitza bere lekuan gaude. Kurtso hasieran praktiketako Kaik, Heleni eta Lukeni brometan esan zien oso gaizki zegoela marrazkia, eta Helenek erantzun zion, noski, zu marraz laski oso ona zara. Azken bi berbalapikoetan maldizio bat edukik dugu. Ez baitira gure ahotsak entzun musika oso altu zegoelako eta ezin zelako gehiago jeitsi. Ea oraingoan sortea daukagun. Zelako pasarte barregarriak, eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak. Nortzuk zarete eta zer ekarri guzue? Kaixo, gu Helene, Janin eta Ider gara. Eta herri eskolatik joaten garenean zer botako dugun faltan esango dizuegu. Aurrera. Adibidez, irakasleak, eskolako patioa, jangelako zaintzaileak, beste kurtsoetako lagunak, familia, kurtsoan zehar edukitzen ditugun jaialdiak, eskolarekin eduki ditugun irteerak. Ate irekiak, olentzero etortzen den eguna, gaztainerre, iauteriak, egiten ditugun ekintzak martxoan 8an, herri eskolan idazlan eta horri markagailua lehiaketa, eta abar. Oso polita, guk ere botako ditugu faltan. Hurrengoa iritzi atal bat izango da. Espero dugu gustatzea. Zeintzuk zarete eta zer ekarri diguzue. Kaixo, Gurreda eta Julen gara, eta oraingoan iritzi atal bat ekarri dizuegu. Zer hobetuko genuke herri eskolan. Segurazki asko gurekin ados egongo zarete. Honek ez dauka zentzurik. Lehengo mailatik 5. mailara arte lo egiteko irtera egiten da, baina 6. mailan ez da egiten irterarik. Gainera, ez litzateke izan behar lehengo mailan gau bat, 2. mailan 2 gau, eta 6. mailan 6 gau. Ez dute proportzionaltasuna landu irakasleek, ez dute asko ikasi. 2. Jolas ordu luzeagoa. Gure bizitzaren zati handi bat eskolan igarotzen dugu. Batzuetan gehiegi. Urtean 1026 ordu gaude eskolan sartuta. Horregaitik 15-20 minutu gehiago jolas ordua ondo egongo litzateke. Ez dugu denbora gehiegi igarotzen klasean. 3. eta azkena. Honekin Reda eta ni ados gaudera bat. Aulkien kalitatea. Bizkarreko minaekin bukatzen du Redak. Eta pentsatu dugu gure irakaslearen aulki berdina edo beagoa edukitzea merezi dugula. Zuekin erabat ados gaude. Gira pixkat aldatzeko txiste barregarri batzuk ekarri dizkigute partaide hauek. Kaixo, gu Helen, Junaizi eta Aixa gara. Aurrera. Zer txakur polita, nola deitzen da? Wifi. Zergaitik wifi? Nire bizilagunari lapurtu didalako. Zer egiten du pertsona batek belarrian ketzupa duela? Saltza entzun. Egun batean Jaimito taberna batera joan zen, eta ez zioten sartzen utzi. Orduan bere amaren gana joan zen eta esan zion ez ziotela sartzen utzi. Orduan esan zion, esaiozu 52 urte dituzula. 2 seme-alaba zure ama ospitalean dagoela, eta zure diru zorroa estoldatik erori dela. Jaimito tabernara sartu eta zerbitzareari esan zion. 2 urte ditut, 52 seme-alaba, nire amona estoldatik erori da, eta nire diru zorroa ospitalean dago. Zelako txiste barrigarriak, asko gustatu zaizkigu. Hemen ditugu hurrengo partaideak, zeintzu zarete eta zer ekarri guzu. Kaixo, gu Luken eta Aron gara, eta asmakizunak ekarri dizkizuegu. Nahi duzuenean. Aurreko asteko irabazlak eta erantunak esango dizkizuegu.
Lehenengo asmakizunan LH2ko Juan Carlos izan da irabazlea, eta Txerria zen erantzuna. Bigarrenean berriz, LH6ko Dani izan da irabazle, eta erantzuna bustita zen. Aste honetako asmakizunak, LH1, 2 eta 3koentzako asmakizuna. Oso ongi zaintzen du etxea, ez du zaunka egiten, baina hortzak ditu, zer da? Berriro esango dut. Oso ongi zaintzen du etxea, ez du zaunka egiten, baina hortzak ditu, zer da? LH4, 5 eta 6koentzako asmakizuna. Sarri laguntzen nau egunez, nik egiten dudana eginez. Uste nau bakarrik, argi gabez baitu bizirik. Zer da? Berriro errepikatuko dut. Sarri laguntzen nau egunez, nik egiten dudana eginez. Uste nau bakarrik, argi gabez baitu bizirik. Zer da? Ez eta asmatu erantzunak. Urrengo atala Nigelek eta Lilik aurkeztuko digute. Herri eskolan hainbeste urte daramagunez aholku batzuk ekarri ditugu. Izan ere lehenengo mailatik asko ikasi dugu eta noski ez gatoz ikasketaren buruzko aholkuak ematera, baizik eta bizitzari buruzkoak. Sinetsi zure gaitasunetan eta ez beldurtu akatsak egiteaz. Akatsek ikasteko aukera ematen digute. Lagunen eragin handia da, aukeratu lagun onak, zure onena ateratzen laguntzen dizutenak. Zure ideiak baliozkoak dira, baina entzun besteen iritziak eta ez ikasi haien gandik. Gorputz eta burua zaindu behar dira, egunero mugitu eta atseden hartu. Zaitasunak izatea normala da, laguntza eskatzea ez da ahulezia, indar adierazpena baizik. Helburu txikiak jarri eta pixkanaka zure ametsak hurbilago izango dituzu. Zuk zure bidea duzu, besteek dutenarekin konparatzea alferrikakoa da. Barre egin gabeko egun bat, galdutako egun bat da. Maitasunak zorigaitz batzuk ekarri ditzake, baina ez utzi horrek eragiten. Zoriontsuak izan. Zelako aholkuak. Espero dugu baliagarriak izatea. Orain zoriontartea Jasinek aurkeztuko digu. 6. mailako Marcelo Kubedak maiatzaren 31an, 5. mailako Ander Lópezek maiatzaren 31an eta Naila Carvalho maiatzaren 28an, 3. mailako Ali Mansorrek maiatzaren 29an, Kilian Castillok ekainaren 4an eta Isei Carreterok ekainaren 4an eta 2. mailako Dylan Ruizek maiatzaren 29an eta azkenik lehenengo mailako Alaia Rodríguezek maiatzaren 31an. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzat. Zoriona guztiei eta ondo pasa. Oraingoan atal xelebre bat ekarri digu Ekaitzek. Etorri berri batek gure eskola nola ikosten duen azalduko dizue. Iritsi nintzen lehenengo aldian ikusi nuen lehenengo gauza parkea izan zen. Ezen beste munduko ezer baina gustatzen zitzaidan. Baina dudarik gabe hemengo berena janaria da. Eta hemen dagoen gauza oso polit bat da, saren moduan errespetatuko zaituztela, hemen denak ondo eramaten dira, eta horrez gain hemen egiten diren proiektuak itzelak dira. Haze atal berezia eta polita.
Irratsaioari bukaera emateko Janinek, Helenek eta Aiderrek pertsona berezi batzuei eskerrak eman nahi dizkie. Aurrera. Orain, eskerrak eman nahi dizkiegu txikitatik 6. mailaraino gurekin egon diren irakaslei, laguntzaileei, zaintzailei, praktikan egon direnei. Lehenik eta behin eskerrak emango dizkiegu HH-en gurekin egon diren irakaslei. Txikitan asko erakutsi zigutelako. Maiteri, Agurtzaneri eta Blankiri. Lehengo eta 2. mailan egon diren irakasle eta laguntzaileei. Nerea Lagori, Anari, Amaia Oñederrari, Nora eta Pablori. 3. eta 4. mailan egon diren irakaslei eta laguntzaileei. Iñaki Tolosari, Iñaki Otaegiri, Davidi, Jon laguntzaileari, Ikerri, Jon laguntzaileari, Aneri eta Olatzeri. 5. eta 6. mailan egon diren irakaslei eta laguntzaileei. Lehenengo Nerea Larrañagari gurekin egon delako. Gero Izaskuni, Romani, Breixori, Anderri, Kai laguntzaileari, Beñat Goenaga laguntzaileari, Ander laguntzaileari, Eneko laguntzaileari, Estitxuri eta abar. Eta azkenik Nerea Gorostiza zuzendariari, Nerea Lago idazkariari, Eugeniori, Amaia Jangelakoari, Mireia Petea laguntzaileari, Eliri, Carmeni, Poli, Juneri, Rebekari, Juan Cruzi, Garaziri, Ainitzeri, Peiori, Mauri eta abar. Espero dugu gure azken irratsaioa gustokoa izana. Agur eta ondo pasa ikasturte honen amaiera. Gure gelako erezerkiarekin uzten zaituztegu. Gauzak ez dira